Egunon eta ongi etorri apirilak 11ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz, gogotsu gerturatu gara gure estudiora. 2025 honetako 14. irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan June, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean ni neu Tania gaituzue. Goizeko 10:05 dira, eta gaurkoan ere esasutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 5. mailako C taldeko ikasleak hain zuzen eren. Egunon, mutileak, zer moduz? Egunon. Zer moduz gaude? Ondo. Bai, gero beste gelakide batzuk dauzkagu sai kanpoan, ezta? Bai. Bai, neska eta mutil gehiago. Bai. Oso ondo. Eta zuek zeintzuk zeate, berzu zeintzea? Mark. Jadiel. Enzo. Bueno, hasteko zuek hirurekin hasiko gera, ezta? Bai. Aurrera musika. Zer polita zaren zu, dirdirka zeruan helikopteroa dirudizu. Masusta zorgin txiki, matxin saltoa paña. Ez du, sekula maite zaitu dala. Jada? Nun gaude, ze apirilean gaude, ezta? Bai. Eta nun sartu gera orain dela gutxi? Irratsaiora. Bai, irratsaioan, baino ze urtaroan? Ze urtaroan sartu gea? Udaberrian. Udaberrian. Eta udaberrian ze gertatzen dan badakigu? Ez? Egunak zer dira, luzeagoak edo motzagoak? Luzeagoak edo motzagoak dira egunak? Motxak. Luzeagoak. Daukagu zer? Argi gehiago, argitasun gehiago, ez? Eta ze egiten du, hotz gehiago edo bero gehiago? Bero gehiago, bai. Zu ez zaude gaur galtza motetan? Ez, baina batzuk bai. Ja, ordua da, ezta? Bueno, orduan, kontatuko diguzue zelako eguraldia datorra aste bukaerarako? Bai. Gaur ostirala eguzkitsua egingo du 22 gehienez eta 14 graduko minimokin. Larun batean 22 gehienez eta 14 graduko minimoak aurreikusten dira. Igandea egun hoditsua eta euritsua egingo du 17 gehienez eta 12 graduko minimoekin. Ondo. Joan, nahiko epele eukiko dugu aste bukaera, ezta? Bai. Bai, nik uste dut baietz. Oso ondo. Ea, orain jarri dugun eguraldi hau, aste santuan hobetzen duen pixkat eta eguzkia egiten digun aste santu honetan. Bai?
jarraian eskolatxoko chef berria gerturatu zaigu, jangelako menuaren berri ematera. Egunon, Mark? Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Bai, prestatu diguzu menu zoragarri bat? Bai. Bai, a ber, kontatuko diguzu zer daukagun gaur bazkaltzeko? Bai. Aurrera. Lehenengo platerako patatak egiosak egagan. Eta bigarren platerako again freskoa gauztxastatuak eta tomate, letxugarekin eta postrekako fruta. On egin! Eta orain, txisteak eta asmakizunak entzungo ditugu. Tarte dibertigarri hau pasatzeko momentua iritsi da. Hau aurrera eramateko hemen ditugu Ibana, Joni eta Eki. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. No, pixkatu urduri dago norbait? Yes. Bai. Bai, bueno. Zein hasiko da? Ni. Ekizu hasiko zea eta zerrekin hasiko gea? Txisteak. Txisteekin? Oso ondo? Ba, aurrera. Bazegoen behin pertsona bat hain despistatuta, txistea ahaztu zait. Zer esaten dio pareta bat beste pareta bati, iskinan ikusten gara. Beno, entzun ditugu txisteak Eki eta Jonik. Eta orain Ibanazuk zer ekarri diguzu? Asmakizunak. Asmakizunak, aurrera ba. Gaurko egunerako asmakizunak ekarri dizkizuegu. Bat, gogorra eta astia gabonetako jakia, zer da? Nire mandako ostikoi esker egiten dituzte horiek jokaldi ederrak, zer da? Bi mendiren artean tiru zaratatxua sudurra itxiratzen duen tiru zaintxua, zer da? Ara, uste dut berriro errapikatuko ditugula poliki. A ber, lehenengoa. Gogorra eta astia gabonetako jakia, zer da? Oso ondo, lehenengoa. Bueno, pentsatu danok, beste aldean, mikrofonaren beste aldean eta horrentzuten izaten guztiok, pentsatu erantzunak, Bigarrena. Nire mandako ostikoi esker egiten dituzte horiek jokaldi ederrak, zer da? Ara, da nire azkenekoa lehen irakurri dezunen pila bat gustatu zait. A ber, hirugarrena. Bi mendiren artean tiru zaratatxuaz sudurra itxiaratzen duen tiru zaintxua, zer da? Oso ondo. Oso txiste politak eta asmakizun pixka bat zailak jarri dituzte batzuk, Primeran, gustora egontzate hirukote? Bai, bale ba.
geldi dagoena, Dena desberdina da norbere arabera. badakin guzti forma duen mundua. Buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoria buruan, hankak airean igo nahi badezu, nire gainean. Itxaso zerura eta zerua itxaso, Soia bederatzia izan daiteke akaso. egiberien mila biziko gera. Buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoria buruan, hankak airean igo nahi badezu, nire gainean. Eta orain, albiste itartea emango diogu. Horretarako, sintonia entzuteaz aparte, June gerturatu zaigu. Egunon, June? Ondo zaude? Bai, Pixkatu urduri? bueno, Bueno, ez dezute aurpegia ikusten, baina urduri aurpegia dauka, Bai. Aurrera, June. Israelek hogeita zazpi pertsona hil ditu. Horietako 18 haurrak eskolan batean aurka egindako bombardaketan. Kazan. Israelek 229 gutxienez errefuxiatu zentrori. Eraso die 2023ko urriaren 7tik azken egunean armada zionistak 100 pertsona bat pertsona hil ditu. Ara, ze notizia ekarri diguzuena. Eskerrik asko, June. Eta orain musika pixka bat jarriko dugu. Ezinez lertzean nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Hazer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Ikasketak astu ditut neskak utzi nauela, ta farraon bat botatzeko aitzakirik egin falta, 7 egunetatik behin izaten da larun bata. Formal ibiltzen ez baina begira gauzak zer dira, 22 gardota lau gintonik segidan, azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Egunon, Naen? Egunon? Egunon, Zer moduz? ondo. Zu etorri zea asteburuko agendaren berri ematea. Bai, ez? Bai. Eta guazen entzutea, ze proposamen ekarri dizkiguzun aste santua baino lehen dagokigun aste bukaeranetarako. Aurrera. Apirilen 12an Larubatean Azerki familia izango dugu Lasarte Marmar teatroan. Elara bidaia bat izaretara eta apirilaren 13an igandean zinemara joan ahal izango gara. Pelikula bat ikustera, Tierra de Nadie, palomita guztiontzat. Ara, aste bukaera polita ez da? Gutxienez gauzak egiteko aukera badaukagu. Haren planta berandu baino lehenago egin beharko dutan gaur
Feibur? Egunon, Zer moduz? ondo. Ondo? Beno, zu etorri zea gelako proiektuari buruz hitz egitera, ezta? Bai edo ez? Bai, Eske ez badiogu hitz egiten mikrofonoari geizki. Venga, orduan, eta zerren inguruan hitz egingo diguzu? materialen buruz. Materiari buruz hitz egingo diguzu? Bai, gauza asko egiten aizeate horren inguruan. Bai, Mikelekin. Zeren Mikel irakasle berria daukagu eskolan, ezta? Bai, Bai, eta zuen gelako tutorea. Oso ondo. Eta zerbait esango diogu gaur Mikeli? Zeren gaur egun berezia da berarentzako, ezta? Bai. Eta zer bere esango? urte betetzea da. Bere urte betetzea da? Bai. Ba, igual, zoriondu egin beharko dugu, ez? Bai. Zoriondu. Zorionak, Mikel! Oso ondo. Ea, Feibur. Aurrera. Kaixo lagunok, gaur azalduko dizuet gure proiektua. Materia espazioleko hartzen duten gauzak dira. Inguruan daude objektu izaki bizidunak eta gauzak materiaz osatuta daude. Materiaren bi propietate orokor daude, masa eta volumena. Masa kantitate bat da eta volumen gorputz batek hartzen duen espazio eta materia sei propietate berezi dauka. Usaimena, zaporea, kolorea, gortasuna, elastikotasuna eta erakarpen magnetikoa. Poliki joango gea. Materiaren inguruan ja eman dizkiguzu datu batzuk, bai? Horren poliki irakurriko dugu eta jarraituko dugu aurrera. Eta azkenengoz, materia, hiru egoera ikasi ditugu, solidoa, likidoa eta gasa. Solidoek forma finko eta volumen konstante dituzte. Likidoek ontziaren forma hartzen dute. Eta gasek ez daukate forma edo volumen finkorik. Eta dauden tokia espazio guztia hartzen dute. Agur eta eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri Feibur. baina biontzat pro euskeraz oiuka. Osondo, Feibur, mila esker. Feiburrek bere gelan lantzen ari diren proiektuaren inguruko informazioa ekarri digu. Berak esan bezala, materiaren propietateak, egoerak, gauza pila bat erakutsi dizkigu. Eta jarraian,
beste geletatik iritsi zaizkigun grabaketak entzuteko momentua iritsi da. Gaur, LH1A eta LH3A geletatik jaso ditugu grabaketak. LH1akoek ipuin bat kontatuko digute. Ipuinaren izenburua igerilekua da. Ea, ze ipuin polita bidali diguten. Aurrera. Kaixo, lehenengo mailakoak ipuin bat prestatu dugu. Igerilekuak. Behin batean, Julioren gurasoek igerilekuan apuntatu zuten. Julio berdututa zegoen. Ezekielako igeri egiten. Bat-batean norbaitekin txoki egin zuen. Eta uretara erori zen. Monitoreak tabla bota zion. Eta hankak eta besoak azkar mugitu zituen. Burua uretatik atera zimenean Esan zuen. Badakit igeri egiten. Ara, ze ipuin polita kontatu diguten. Hasierako lapiloa bukaera dana agertzen da ipuin honetan. Oso polita egin dute. Eskerrik asko LH1ako ikasle eta irakasleari. Eta jarraian LH3akoek bidali digutena entzungo dugu. Udaberriarekin zerikusia dauka. Aurrera. Gu Sasoeta ikastolako hirugarren mailako ikaslek udaberriari ongi etorria eman nahi digugu. Neguko hotza atzean utzi dugu eta orain eguzkia gehiago agertzen da. Zeruan zuhaitzetan otzo berriak ageri dira eta lore koloretsuak lorantzen hasi dira. Txoriak pozik daude, haien kontuak edonon entzun daitezke. Lurrean belarra berdeago dago eta tximeletak dantzari dira. Udaberria bizitzaz beteta dago. Beraz hartu arnasa sakon gozatu eguzkiak eta atera kalera natura mirestera. Hau izan da gure mezua, eskerrik asko entzunteagatik eta udaberri zoragarria izan. Ara, ze polita hirugarren mailatik iritsi zaigun udaberriari ongi etorria. Gustatu altzaizue? Bai. Ta udaberria gustatzen altzaizue? Bai. Eguraldi hobea, galtzamotzetan hasteko beroa hasten zaigu. Bai, gaur zenbatek etorri zeate galtzamotzetan, a ber. Ez? Inor ez da etorri gaur galtzamotzetan? Ni gaur ez. Baino atzo bai. Bai. Bueno. Poliki, hasiko da temperatura berotzen, egunak lusatu dira pila bat. Udaberrian gaude. Egun on jare. Kaixo. Pertsonaia iskutua zein den jakiteko pistak ekarri dizkiguzu? Bai. Eta zer jarri duguzu, erresa, zaila, nola jarri duguzu? Erresa. Erresa jarri duguzuela pentsatzen duzu? Bai. Esango diogu jendeari belarriak ondo garbitzeko, ez? Bai. Adi egoteko, papera eta boligrafoa hartzeko, arkatza hartzeko, gero zein den idazteko. Bai. Eta zu, hasteko prest? Bai. Poliki esango ditugu. Vale. Lehenengoa. Sasoetako irakaslea da. Bigarrena. Bizkaiakoa da. Hirugarrena.
Gaur bere urtebetetzea da. Laugarrena, Hondarribin bizi da eta azkena ilea beltza du. Nor da? Errepikatu egingo ditugu, bai? Vale. Sasoetako irakaslea da. Bizkaiakoa da. Gaur bere urtebetetzea da. Hondarribin bizi da. Ilea beltza du. Nor da? Osondo jare, mila esker. Eta orain galdera bat daukatzuentzako, zeren aurreko asteko asmatzailea zein dan begiratu behar dugu. Zuek badakizute zeintzan pertsona iskutua aurreko astekoa? Ez. Inork ez daki? Ez. Ez, ni bai. Txibatu egin zidatelako, Bananin, omen da norbaitek ezagutzen du Bananin? Ni ez dakit zeintzan. Bai? Zein da Bananin? Fornaiteko da. Fornaiteko bat. Bueno, guazen ikustea kutxa, irekiko dugu, nahen hartu kutxa. Ireki kutxa, buelta batzuk emaizki oso eskuarekin, osondo, eta atera paper bat. Guazen ikustera, zer jartzen duen, lehenengo begiratu behar dugu, erantzun zuzena den, edo ez, Jarek egingo du, Jare, erantzun zuzena dago? Bai. Bai, zer jartzen du? Imran. Seia. 6. mailako, eta erantzuna zein da? Bananin. Osondo, Imran, zuk izan zea, aste honetako asmatzailea. Osondo, gero badakizu, pasa zaitezkela hemendik. Zerue beltz dago, eta ni buztitxe, eta ezin dut zineztu, zelako mendize datorren, itxozotik horrelako olatu batekin. Gogoratu, irratigelaren atarian kutxa berdea dugula, eta atzeden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu. Animatu zaitezte parte hartzera. Zerue topatu nahian, hau bai izan dara kriston mare jadie. Kolpeka eta ni barruen, eta ezin dut zineztu, zelako olatuk datozen, itxozotik horrelako olatu batekiko nau, trajizikin du bidot, hobeto tabli soltaten badot, bueltaka norabidea galduta, zerue topatu nahian, hau bai izan dara kriston mare jadie. Eta dagoeneko, 3 hilabete honetako azken irratsaioaren amaierara heltzen ari gera. Horretarako, egun hona Aimar? Egunen. Ze falta zaigu garrantzitsua dela ere, bai? Irratsaio honi bukaera emateko. Zorionak urte betetzeak kontatu behar ditugu, ezta? Bai. Prestaltzaude? Bai. Bai, txinpixka bat zeren musika jarri behar dugu. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak. Prest, orain bai utziko dizugu, aurrera. Kontuan izan, honako astean aste santua urtebetetzea ospatuko duten ikasleak ere aipatuko ditugula. Lehenengo mailan Kiril, Mohamed, Aroa eta Lukas dute urtebetetzea.
Bigarren mailakoak Markel, Eider, Sofia, Daniela, Janire, Lucia eta Rebeka dute urte betetzea. Hirugarren mailan ez dago urte betetzerik. Laugarren mailan Joel, Abraham, Maialen dauzkagu. Bosgarren mailan Noa besterik ez dago. Eta zeigarren mailan Izan, Martin eta Matias dute urte betetzea. Zer esango diogu denei? Zorionak. Eta ondo pasa zuen urte betetze duguna, bai? Bai. Ba, esaiezu, a ber, zorionak. Zorionak guztioi. Oso da. Beno, eta dagoeneko 3 hilabete honetako irratsaioa bukaera eman behar diogu. Irratsaioari bukaera eman behar diogu. Ze mouz egontzate esatari lanetan? Ondo. Bai, gustora? Bai. Bai. Danok? Bai. Urduri? Pixka bat. Pixka bat? Ez, batzuk bai, batzuk ez, beste batzuk pixka bat. Baina errepikatuko zenukete? Bai. Datorren urtean irratsaioak baldin badauzkagu parte hartzeko prest? Bai. Asko gustatzen zaizkizue zuei gauza hauek, bai. Beno, eta zuei mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guztioi. Gogoratu, ostiraleroko, goizeko 10 aldera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean ere, zuzenean bagaudela. Eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izanez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sazoetamarrazumaburu.eus atarian ere bagaude. Asteburu ona izan, aste santuko porretaz goxatu, eta gora gure euskontza, gora euskera, eta agur! Tostotxuetan kurloiekin xolazean amaituko baitut kanpandorreko talaitik zeharkatu zapaiz buru soinak ez baitut ezer egin nahi ene indarra ulek greban dira. Begira goizeko hitzetan